Naiz ez dakidan zer pasatuko, den hurrengo saioetan. Susmoa daukat azken bertzoa, hau dudala txapelketan. Ze amorrua sentitzen dugun, asmatzen ez dugunetan. Nik txapelketan jarraituko dut, bai baina alde horretan. Gaur betorri zait herri erdia, eurekin nago zorretan. Hainbeste mimo ez dut merezi, baina eskertzen da benetan. Hainbeste mimo ez dut merezi, baina eskertzen da benetan. Bizkaiko bihotzera etorri gara, Txori herrira. Larrabetzun jaio zen eta bertan bizi da gure gaurko protagonista, Etxaun Lekua Etxebarria. Nekez uler daiteke, Euskal Herriko eta Bizkaiko azken 20 urteetako bertsogintza Etxaun Lekue gabe. Txapelketetako fokuetatik urrundu bada ere, lotura estua du larrabetzuarrak bertsoarekin. Plazako jardunaz gain, bertso irakaslea baita. Bere lehenengo bertsoei buruz patxadaz hitz egiteko, tarte hartu dugu Bizkaiko txapeldun izandakoarekin. Nagusien bertso eskola bat sortu zen Larrabetzun eta ara apurka-apurke ume gitxi batzuk hasi gintzezan, bai akordue ja nagusien banandu gintzezanekoa eta ume tropel eder batzean ginen astero eta akordu hori badekot. Leia baten eginala. Txiplaz hasi zen, bertso eskola sortu zanean bera gartuen helduen taldean arduria, eta gero gugaz, txiplaz bera bebai, gero herriko Joseba, Patxi eta egoten ziren, eta handik urte pare batera ja eskolaz kanpo baino eskolan bertan hasi gintzen, da horra ja Jon Lopategi hasi zen etortzen. Hori baien gaztetxian bertso afari bete egon zen, edo bertso bezkari ez dakit seguru, eta enaz jortan bertsolari benortu ziren, gu korduen 8-9 urte guen duzen. Gero, egin duen bertzotan. Zeu zer, bapatian egin duleko akordue badekot, gehien bat presteuko bertzok izango ziren, baina zeu zer bapatian egin dulekoa bai. Behin ja 8. 7. mailan jentia izten joan zen, eta erdi bakarrik geratu nintzen, herrien, eta justo sasoi hori izen zen, hasi gintzen zanak gu behintzet kanpantxure joaten, ezta? Jo, antopen eguen beste realidade bat, ezta? Nire antzekoak ziren beste lagun pilo bat, baina antzekoak izenagaitik beste mundu betetik etosan ape bai, beste referentzi betzuk euki esanak, beste euskera bat eukienak, beste kontetako modu betzuk euki esanak, eta nineiko ume lotzorra nintzen, eta obserbetan da asko goten nintzen, eta orduko lagunek gaur egun gehienak bertso mundutik aparte edo behintzat albotik doaz, eta landabe harreman hona dekote eurekaz, eta batzuk segidu izen deure bidean bertzotan, eta horrekaz esango nuke lagununa zela. Eta gero oso akordu hona dekot, bai eskolarteko ana eta bai osteko fase horrena. Plaza barri asko, herri barri asko ezetu, eta asko zan, neuri gehitu barik, beste bertsolari beteri gehitu, eta ekarrizu non hor, eta holan ez, harreman gehien geunkon bertsolariekaz egiten gendun, geuri bebai, inguruko herrietatik gehitu eskera zu, etxea, onerdu eta gehitu beste bateri. Suerte eukidot, niri gehitzen joztien lagun horrek, inguruen eukidoazen bertsolari horrek, ez ziela nire estilokoak isakeraz, ez ziela holan lotzorrak orduen, dala Arkaitz Estibaiez, dala Beñatu Artetxea, dala Fredi, dala
honintzen behita, bertzolari horrekaz asko kante dut, euren gan zentretan zan gehiago konbertsazioa, eta ni hor eroso sentidute nintzen, ez? Eroso sentidute nintzen, bai era berian izen zan ikisteko modu bet. Zu bainat Santiago Santua zara, eta Etxaun abadia. Peregrinoak emoniko diruak ez eiatzuz heltzen. Zuk egiten didazu sarri enbarazu, ez didazu egiten nik nahi ainakazu. Zu abadea zara ta ni zure maisu, Santiago non dagon astu egin alzaizu. Santu zarrau berbetan nolatan den hasi, hori entzun da ia lurrera naiz jauzi. Zure bizitzan ez alzenuen ikasi, abadea janbarik ezin dala bizi. Galanta daukazuzuk tripata burua, beraz bizitza duzu nahiko segurua. Baina eman ezean neroni dirua, zuk ez duzu lortuko sekula zerua. Zuri emateko nik baditut ametsak, baina kontu horiek ez dira errezak. Sarri etortzen dira ona erromezak, eta osten dituzte eleizako piezak. Bertsozale kritikoak zarie zuok. Saioetara libreta eta guzti joaten sarienetakoak. Gaur bere horretan zabizie. Jo neuriak zenbat gezi, beste guztiak iezi, gaur nire ustez jonek gehiago, alzuen merezi. Saioa irten da berezi, epaiak nork ditu ezi, puntu gehiegi eman diote gaur esti baiezi, puntu gehiegi eman diote gaur esti baiezi. Nik nire dudak daukadaz, neure kuaderno zarragaz, doinu errima neurrita puntu, eta kartzelagaz, estibai ez da etxaun narraz, ta beste zeirak be eskaz,
finalobea egin leiteke ez dago zanakaz. Finalobea egin leiteke ez dago zanakaz. Ezin eutziz euren zama, bakarrik nahi dute fama, etxaunek ere aipatu ditu, aita eta ama, bihurtu nahi zuen drama, zelan aldatu den dana, ez daudenetik Iturriaga ta Igortxu Lastana, ez daudenetik Iturriaga ta Igortxu Lastana. Erreza da kantatzea, ta rima batzuk jartzea, ta guk sufridu doguna hemen, zelango trantzea, eskerrak gure etxea, urdan tartutako txea, erabagidot nik elkartetik desapuntatzea. Erabagidot nik elkartetik desapuntatzea. Ta albokoek ze grazi, porrogintzan dira hasi, ta ez dibaiezen bertzoa entzuten, egin aznasi, zer nahi zuen adierazi, ez diotu lertu kasi, galdetu zure ondoko justo eta mardarazi. Galdetu zure ondoko justo eta mardarazi. Askorik ez daki justok, argi eta garbi dinot, ta Kristina bepelmada emoten, inguruan dekot, nahikoa apuntatu dot, bagoaz kuadernoa eta biok, saioak olan entzuten doguz, lagunik bakok, saioak olan entzuten doguz, lagunik bakok. Aurkeztua dut kartel ederrau, simplea bezain txukuna, ta orain espero beste langile, danen baiezko erantzuna. Ez egiozu honi aurkitu, miren bigarren zentzuna. Honek ederto adierazten du, bertzoan biluztasuna. Bertzoan biluztasuna.
Kartel ederra aurkeztu duzu, zuzen eta eraginkor, biluztasunen harmoniaren simbolo tinko ta jator. Ta saioaren simbolo gisa gizon bat ageri da hor, bai, librean izatekotan gizona behar derrigor, gizona behar derrigor. Nik egin dudan proposamenan kontra agertu zarazu, neurri batean arrazoi duzu, ta egingo dizut kasu, baina alere duda batekin, hemen itxi nauzu aizu, hainbeste keja, zuk zer proposatzen duzu, zuk zer proposatzen duzu. Zer proposatu, ara hause da galdera, eta zuretzat erantzuntxo bat, zailegia edo ote da. Proposamena ara zuzenki, ez gaiten joan gainbera, emakume bat, gizonezko bat, kartel berean batera, kartel berean batera. Bada zuzena iruditzen zait, jarri duzun aitzakia, proposamena eregin duzu, goitik bera egokia. Eta onartu behar dudanez, zuk esandako guztia, biluz gaitezen hementxeta, egin daigun argazkia. Egin daigun argazkia. Argazki ederra aterako da, bai gu guztiok batzean, egin dezagun hementxe bertan, edo hango baratzean, egin dezagun propaganda bat, edo marketing antzean, bueno, hori bai argazkirako, ni Sebastianen atzean, ni Sebastianen atzean. Etxaunen bertsokeraren ezaugarrietako batzuk dira originaltasuna, sinpletasuna eta bizkaieraz kantatzea. Eta horiek guztiak erakutsi ditu bai plazan eta bai txapelketetan egindako ibilbidean. Ez da askorik gogoeta duten gai bete nire bertzokeria zelango ezete dan. Suposatuten dut urte batzuk badireia hasi nintzenetik eta desente aldatuko zala hasikera horretatik. Eta baina uneko etxaun horren iritzi emoten eta estiloan kantetan, ezta? Gu hasi umetan batura zen gintzezan, danan moduen, lantxe egiten zalako. Gerora
guretzako ere duzien bertzolari batzuk, Unai eta Igor, eta kontutu gintzen Bizkaiko txapelketetan Bizkaira ziteu dela, eta zigintzen gaube horretan, eta ostera Bizkaitik kanpo batua segidu neuen sasoi baten. Baina esan puntuet, bentzen neuena, bia segaitik egiten neuen hori, ez? Alde batetik egiten neuen, nire aurrekoak olan egin zeurelako, edo sasoi horretan Bizkaiko bertzolaria askok olan egiten zeurelako, ez? Eta kontziente nintzen niri guztetan jatela beste euskalki betzuten bertzotan entzutia, beste kolore bateko berbak, beste kolore bateko joskerak entzutia, eta segaitik ez, nire kolore edo joskera horrek beste leku betzuten naturaltasunez agertu. Oso talde egonkor eta finko hain izan dugu txapelketak preparetako, eta nahiko kolore diferentetako bertzolariekaz, nahiko bertzokera diferentiatako bertzolariekaz, eta pentsa dut asko ikasi dugule elkarren gandik, eta hori da txapelketatik gehien eskertuten dodana. Astero batzen zaren sasoi hori, batu taldeain, komenteu bertzoan barruko deusek, eta komenteu bertzoetatik urrun deusen deusepe, gero txarretik behukiko deu, guk pentsatzen dugu nahiko tranquil egoten garela, eta inguru dino insoportable egoten garela sasoi horretan, eta hogei urtetik gora izan die txapelketan, eta eskerrak alde horretatik aguantetan gaituen guztieri. Ia, jakingo zuedano, gerra denporan jente asko desaparezidu eta hil zala, zean urin bertan behoin dela gitxi txarra bat eukin gindun, horren bueltan Gabon kulturalean, eta honin kasu horixe da. Urte askoan, familia askotan isiltasun egon da. Da ez da hori guri isin behar bain, jente askok eta askok, mina hundi eukin debelako bestea peste. Zuen familien be pasau zen. Zuen aitite, badakizue, ez da behar hundirikin, badakizue hili euriela. Ez dakizue non dauen, ez zelan hil eurien, da zu etxaun, anaia sarie, da zu etxaun egien bile hasi gurean zabiz, harakatu gurean. Igorrak ez dugu hain klaru. Atzera begire parauea sarienik. Ezer jakin ezin da, horren beste urte, harakatu behar dugu, horixe dot uste, badodaz piztaketa, nahiko borondate, zure jarrera Igor, harrigarri jate, jakiteak inori, ez dotzoiten kalte. Badakit oin aspaldi, gure aitite zanak, Euskadi askatzeko hartutako lanak. Asko dira beralez, odoletan joanak, gorputzean daukaguz, familiko dramak, zetako behar dozuz, zehaztazun danak. Bestela ezin dalako, zauririk zarratu, aititeren azurrak nahi dodaz topatu, zeugura dozun bide oberena hartu, non dauen jakitea tokatuko jaku,
ta amamak segaitik ez euskun kontatu. Niretzako kontua ez da azurrena, aititen motiboak badira problema. Zerretezan amaman mina eta pena, zetan isildu eben esan ez ebena, igual hoixe galdera importanteena. Minori gure amamak ondino badeko, eta azurren faltan deus ez esateko. Sasoia dogu geupe bera topatzeko, arrazoia izan leike bat eta besteko, oinarte isildua kontetan azteko. Bila joango eizara, zelan eta nora, igual aile gauzeinke, aititen zulora. Ni gaur zelan nagoen, ama da proba, ez ebe ezan barik, joan jakun gora, igual neupe behar dut, arek lez denpora. Zerbitzariak zarete. Kongresu baten ondoren, jende artean zabiltzate kanapeak eskaintzen. Sukaldetik atera orduko bukatzen dira guztiak. Sukaldetik kanpora bidaia harinak. Nik atera nahi ditut pintxoak gordinak. Adituak dira bai, baina ez dira finak. Ja jartzen ari dira moreta urdinak. Azkar kentzen didaten eri kanapea. Mastikatzeko ez dabe ez hartzen tartea. Maionesaz betea daukatan kapea. Hobe zabalik itxi sukaldeko atea. Eta beraiek bila sartu daitezala. Baina horrela ez da loditzen azala. Guzti honen sakea ez dugu normala. Hemen dagon giroa ez da naturala. Gainera dentistena dugu kongresoa. Ba konpondu beharko da beao osoa. Aginetan daukate kriston profesoa. Antzera jaten dabez gazi zein gozoa. Eta paretzu doa eurentzat edana. Edanaren tartean falta da zer jana. Bakotxeak hartzen baitau botilatxo bana. Botilarekin dute kriston harremana. Ez dute soilik jaten hortzetako pasta. Guzain eurek nok ez noiz esan jazta lagun jazta.
Hortzartean daukate Idiazabal gazta. Beste pintxoek ere ase arrakazta. 100 pertsona daudeta inok dino ezetz. Denek kanapeakin egin nahirik amets. Tagu estropozuka gabizemen traketx. Atera behar dizkiet pare bat txibi beltz. Jende honekin ezin horrela jarraitu. Baten batek igual geu jan behar gaitu. Nik anestesiatuta behar dut amaitu. Neu ere aspaldinaz honekaz gogaitu. Aldiz sailkatu da Bizkaiko finalera. 4 jokatu du buruz burukoa, eta behin irabazi zuen txapela, 2016an. 2021an esan zion agur Bizkaiko txapelketari, eta azken txapelketa nagusian uko egin zion kantatzeari. Lehenengo finalera sorpresa zailio nintzen, eneuen inondip espero, eta gero osteko danak etorri direz, finalak gehienak diferenteak. Buruz-buruko lehengora ligu baino hain haube, nire dago momentu magiko esan. Bizkaiko finalan akordue ona dekot gehienana, eta Euskal Herriko txapelketana, bai. Hor badekot igual arantzatxuen bat, semifinalan baten breiteu ez izenana edo, baina nire ibilbideagaz nahiko posin dago. Momentu ederra. Tokeu zan bai, justo Xabier Ramoniz abilantzi usten txapela. Eupada zenide lagun, ta etzeko lau izarrontzat, gogoan dodaz bertzo eskola, ta eguesten eroko aitortzak. Azikerako maixu zirenak, ta gaurko ikasle zorrotzak. Almeriaraino joan etorriko, bizita indau nire abotzak. Ta berez doble posten nauenez, inguruko danen posak. Bigundu aldi bat hartu barri dau, nire arrizko bihotzak. Hau euskal kultur zein herrigintzan, gogoza bizien ontzat. Txapel banata gehiago merezi, dauzuetako bakotxa. Ez tego taztuteko momentu hori. Egia da, egunegaz betagaz ere saioagaz eta enezela asko akordetan, baina azkenengo postasun momentu horregaz bai. Artean eneukon oso argi Euskal Herriko aurkeztuko nintzen edo ez, banekien argi neukon azan Bizkaiko azkena izango zala, gero erabakile Euskal Herriko berez duatia. Lehen nahi patu duan moduan niretzako txapelketako guzerik onenetariko izen da astero batzea lagunekaz, komentatzea, eta hor talde trinko bat geunkon, eta talde horretatik ja gehienek txapelketia itxiteukien, eta dupeia ibilbide bat egin degeunkon, eta erabaki konstiente izen zan, eta gero ja finala urreratu ala, pentzen eguen momentu hobia zala hasieran esatia. Oso akorduen dekot saio aurreko momentue beste bertzokideari komenten ontziela, hori azkena izango zala, da azkerako urren motoko neguela, eta hori bai, bitu hori oso markeuta degoan momentu eta.
Arrasti ederra dogu aurretik, beraz atxakiarik ez. Lehen eskerron berbak etorri, sarien ontzat izan beitez. Hemendik kanpo belduko gara, basaurira adibidez. 3 ordu terdiz iain zeinkien bertzoari esker iez. Akordetan naz lehen finalaz, ta orduko historiez. Gaurkoa bere biziguradot, inguratuta dizkidez. Azkena izango dala jakinda, ta lehenengoa balitzle. Senideak zarete. Zuen gurasoak, ia herri osoari lana ematen dion lantegi baten jabeak dira. Etxaun, nereak esan dizu, susmoa duela, zuen lagunak interes hutsez egoten direla zuekin. Jokin miren ta eneko, dodaz lagun hurbileko, ta zu ostera zagoz eurekaz, azerre antzeko, horren gogor jarduteko, azaldu dana hobeto. Ze frogadozu susmo txarrorrek niri berresteko. Ze frogadozu susmo txarrorrek niri berresteko. Badauzkat nahikoa datu, aberastasunen zaku, gara eurentzat ta eratortzen da, hortik hainbat tratu, beti esaten dute hartu, ez dut nahi gaizki pentsatu, baina oraindik parrandan ez dut tragorik pagatu. Baina oraindik parrandan ez dut tragorik pagatu. Nire arrebaren berban, zeo zer sumatzen neban, susmo txarrori ez dakit ustela etedan, dirua dozu karteran, beste kordaindua edan, zurrak garaz gubiok geure, gurasoen eran, zurrak gara gubiok geure, gurasoen eran. Badatoz momentu beltzak, kaleratzeak ta kexak, lagunek beti gurako dute, ondo zaindu ertzak, tanik hartu diet aintzat, azken urteetan behintzat, beti eskuminak bialtzen dituzte gure aitarentzat, beti eskuminak bialtzen dituzte gure aitarentzat.
Txapelketako bertsolaria baino askoz gehiago da Etxaun lekue. Bertso irakaslea bada, udaltzainak bertso proiektuko kide izan zen eta doinu berri bat ere plazaratu zuen. Bada zer hitz egin berarekin. Bueno, transmisioak deko importantzi kapitala, ezta? Gu holan saletu gintzezan, transmitidu deuskuelako, eta lehenauko transmisio naturala gero eta gatxagoa da, edo gero eta etzegitxi hautara hiliketan den momentutik, eskolatan egiten dugun beharra importantzi handi edeko, ezta? Gu gelaz gela ibiliko espagintzezan, Euskal Herriko ume asko bertsolaritza zertan leuki jakingo, eta oin badeki tresna bat, bertsolaritza esetu eta bertsoaz gozatuteko. Azkenengo urteetan konturetu gara, liburuen ganean idatzi zainbeste denbora paseu baino, hoga dela bapatekotasunari leku eiztea gure gelatan, horretarako tresna ezberdinek sortu doguz, eta ikasleak oso gustura egiten doguz. Ahozkotasuna landuteko beste modu bepe bada, askotan albora itxite dauena hezkuntza munduen eta ikasleek asko disfrutetan deure, sormen momentu ederrak egoten die klaseetan, eta esango nuke irakasleok bet desente ikusten dugu euren gandik. Bai, aspaldiko kontu da, hor Josu Martinez egieuen labur bet, eta labur hori aurkeztu gureuen leku batzutatik, baina laburre bakarri izalez, zeu zer gehiago jantziteko akordu eukiguen, Joseuen bere lagun musikari batzukana, eta Arkaitz, Fredi eta Irurori proposatu duzkun, eta berak sortuko bertso sorta batzuk kantetan gendu zen, eta gero batez be, improvisatu egiten gendun, ezta? Baina improvisatu egiten gendun ez bertso doinuekaz, bestelako doinu batzuk ez. Eta behin esaldi melodiko bat etorriaten burure, horregaz ibili nintzen, eta beste askotan egin neuen enbiarrian, egin neuen kotxia gelditu, eta esaldi melodiko hori grabatu. Eta holan ja doinuen hasiera, edo behintzen doinuen zati beti izango zana, etxaten naiztu. Eta gero buelta batzuk emon ontzezan, apurbet moldatu, aproba batzuk egin, eta holantxe sortu zen doinue bai. Hogei bat urte baino gehiago, bertzotan hasi nintzela, nire atzean dagozan zazpi, lagun horiek bezela. Apurka-apurka erakutsi dot, barruan dodan nibela. Gaur ez dot egun goibela, gaur ez dot egun goibela. Badakizue bitan bigarren, postuan egon nazela, baina indartzu sentitzen nazta, dot korpuzkera itzela, gaur neuretzat da txapela. Bueno, ez dago bereziki doinu bat edo egie da, 10 txikiko doinuek asko gustatzen jatezela. Beste neurrietan igual egongo dire doinuek gustatzen jatezenak da beste batzuk ez, baina 10 txikikoak danak orokorrean doinu ederrak iruditen jatez. Alegin dutenaz, aldanik eta doinurik egokiena aukeratuten esan gure duten horreri inderra emoteko, baina ez dugu behadan beste landuten kantue. Eta askotan ez da bikain kantetia, ez? Da, ez da intentzio bategaz kantetia, gogoagaz kantetia, doinu egoki aukeratutia, eta pentsan dut hortan alegin gehitxo benbiako dunkela bai. Etxaun, zuk, Sebastian, ikusi dozu gozez.
Eta esaera txinatarra gogoratu dozu. Emaiozu arrain bat, gizon bati, eta eguneko gozea kenduko dautzezu. Irekatzi, arrantzan eta bizi guztirako kenduko dau gozea. Kainabera eman dutzezu Sebastiani, baina gozeixetiaz aparte, Sebastian alperra da. Hoxe dozu begaia. Hau besterik. Irakatzi gurean urreratutara, errekalboan geldi geratu ez daba, kainabera luzatu eixuretara, eixuretara. Geldirik egotean euretzat mesede, naiz gogoa daukadan saiatzean alde, erreka dagolako hemen uri gabe, hemen uri gabe. Urgitxigaz izan leiteke trebea, nik biharra paudo dazta udalegea, afaldu behar dauala bakotxak berea, bakotxak berea. Bakoitzak berea bai, ta noizko espero, dardarak sortzen dizkit, hainbeste entredo, saiatuko algera bazkalduta gero, bazkalduta gero. Baina ez erreztogu lagun bazkaltzeko, beraz guk tripa utzik ta ez tarriaseko, alegindu ezean eskabiz ederto, eskabiz ederto. Zurekin ez da errez laguna asmatzen, alegintzeak ez nau gehiegik eskatzen, aleginekin ez da goserik asetzen, goserik asetzen. Niko neskero indodaz hiru bat armozu, goze aurpegiagaz arpelik zagozu, amuko zizarea jan beharko dozu, jan beharko dozu. Horrentzat beste plan bat badaukat jadanik, zuk hartuko bazendu arrantzako lanik, ondoan eserita jango nituzkenik, jango nituzkenik. Nik arrantzatuko dot agian, agian, baina maian jesarrita horko aldian, nok prestatu behar dauz gero afarian, gero afarian. Dadukaten gozeta premia tarteko, ez dago astirikan etxera joateko, eta ni presnegoke gordinik jateko, gordinik jateko. Oiana Bartran naiz, eta aukeratu dudan bertsoaldia Etxaun Lekuerena da. 2016an Bizkaiko txapelketan buruz-burukoan jarri zioten kartzelako lana edo. Eta gaiak esaten zuen, telebista piztu dozu eta bera ikusi dozu, eta harritu egin zara, edolako zerbait. Eta Etxaunek kantatu zuen, orduan 2016an atxilotu zituzten bake artisauen inguruan, eta atxiloketa horrek sortu zion harridura eta haserreari buruz. Eta, asko gustatu zitzaidan alde batetik gaiaren egunerokotasunagaitik eta
eta garrantziagaitik eta gero erabili zuen doinuak ere zailtasun berezia zeukan, amaierako puntu labur bat zeukalako, eta uste dute puntu labur hori ederto josi zuela. Telebista isotu dozu eta bera agertu da. Sinestu ezin da zagoz. Beste zerenik eneukon eta mandoan neukon neure mende, botoi gorria sakatu eta agertu jata etebe. Naiz eta sarri amatatzeak egiten dauan mesede, piztu eiten dot alandabe, piztu eiten dot alandabe. Poliziazko eta tipo bat Eñez dauana ezebe, beti ikusi izan dodana gogor bakearen alde, ta atxilotu egin dabe. Etxaunlekue da bertsolari bat, bertso munduan eta bereziki Bizkaian oso maitatua, eta azpimarratuko nuke bereziki oso bertsokide ona dela. Berarekin bertsotan aritzea beti da erreza, beti da lagungarri, bere jarduera, bere egoteko modua, eta kariño handia diogu bertsolariok, bertsozaleok eta bertso munduko jendeak esango nuke. Etxaun, denak izaten du bizitzan bere alde ona eta bere alde txarra, baita bersolaritzak ere. Pentsatzen dut, bersotan daramazun denbora honetan, izango zuela bideak gozotik eta gazitik. Ezkerreko mikroan, bersotan kantatzera bultatzen zaituenari buruz kantatzea proposatzen dizut. Alde onari eta gozoari buruz. Eskuinekoan aldiz, zalantzak izan dituzun uneari, bersoaren alde garratzari. Gauza onak hainbeste dira, horrei zelan egin iez. Ni bertzotara urreratzen naz jolaztera ume txikilez. Eta gainera inguratuta goi mailako adizkidez. Ainda ederra leku berriak, ezagutzea bertzo bidez. Gaur Iruñara ekarri nauen zaio hause adibidez. Baina pegak be egoten dira, hemen lantzean, bertzolariak berrogei barik, mila ginak eostantzean. Inoiz zaiora joan aurretik, goizean zein arratsean. Irten aurretik entzundakoa, errepikatuz kotxean. Alabak zera esan izan daust, aita geratu etxean. Taurrengo goizez barriz alabak, bere goizeko posetan. Esaten badau nik telebistan ikusi zaitut kantetan.
Barriro ere bertzoai esker, urtu oigara pozetan, eta puntuka eskara bazten bere gelatxo horretan, biok bertzotan egiten dugu, edo olako zehozetan. Zorionean ona oroitu, ta azten dugu txarra, baina luzaro barruan eukitxapelketa horren arra. Ta sasoi hortan eukitzen dugu nahiko jarrera kaskarra. Baina horrek bebadu honetik dekot aitortu beharra. Horrako neuzkan mila ideia eta honako bakarra. Plazan erretiro hartzeko momenturik ez dut ikusten, akaso urte gitxi batzuk barru ikusiko, baina momentuz ez behintzet, eta deiek datozenean erantzun gure neuzkie. Eta bertso eskolan be sano gusture sentitutenaz, disfrutetan dut asteroko juntadiz horretan, disfrutetan dut urteroko saioak antolatuten, urteroko saio horretarako gaiek ipinten, eta alan da zer, bide luzia izan daitela.